Azalduko dizuet monomioen arteko biderkadurak nola egiten diren. Hau garrantzitsua da ondo ulertzea, gero polinomioen biderkadurak ere ondo egiteko. Gogoratu zazute, monomio batek dauzkala bi atal. Bata zenbakiaren atala eta bestea letraren atala. Nola biderkatuko ditugu? Hiru adibide dauzkagu. Lehenengo hain dezagun. Egiten dena da zenbakiakin biderkatu eta letrak letrakin. Modu honetan egin behar dugun eraiketa da alde batetik 3 bider 5 eta bestetik x bider x karratu. X daukagunean gogoratu x ber bat izango balitz bezala dela. 3 bider 5 15 izango da eta x bider x ber 2 oinarria berdina denez berretzaileak batu egin behar dira, bat gehi 2, 3. Beraz, gure emaitza izango da 15x ber 3. Bigarren adibidea egingo dugu. Kasu honetan, zenbaki negatiboa da, baina berdin egiten da. Alde batetik, biderkatu behar dugu -3 eta 4, eta beste aldetik letrak x ber 2 eta x ber 3. Modu honetan, -3 bider 4, eta x ber 2 bider x ber 3. Zein izango da emaitza? -3 bider 4, -12. Eta x ber 2 eta x ber 3 biderkatzen, gogoratu berretzaileak batu egin behar ditugula, eta emaitza izango da x ber 5. Eta goazen azkenarekin. Zatikiak dauzkagu, baina berdin egiten da. Egin behar duguna da alde batetik 2 3 bider -6 egin, eta beste aldetik x ber 3 bider x. Zatikiak biderkatzeko egin behar dugu goikoa bider goikoa eta bekoa bider bekoa. Behian ez dagoen ezer, izango da bat. Beraz, eraiketa horrela geldituko zaigu. 2 bider -6 eta gero azpian 3. Eta x ber 3 bider x, jarriko dugu x ber 3 bider x ber bat izango baliz bezala. Zein izango da emaitza? 2 bider -6, -12 zati 3, -4. Eta x ber 3 bider x ber bat, da x ber 4. Ikusten dezuten nahiko erreza dela. Animo bazuek praktikatzera.